Urte berri on Aiaraldearrak, 2025 ondo hasteko kafea beharrezkoa dut. Eta asteburu honetan, zer? Larun batean, urteko lehenengo jaiak. Izoriakoak. Patata tortilla lehiaketa, parrillada, gauardi erromeria, DJ masa eta gehiago. Laudion, 17. herri krosa eta zorgin zapatuak. Amurrion, arku tiroketa, txapelketak eta antzokian kukai dantza taldearen ikuskizuna. Eta Laudioko Drungorri aretoan kontzertuak. Igandean, Urduñako Txarlaso mendi taldearen mendi irteera. Eta igandean ere, eskualdeko zinema eskaintza zabala. Gogoratu, info zehatza aiaraldea.eus webgunean duzuela eta kafeinarekin, teinarekin edo gabe, energiarekin bizi hasi urtea.